Ei! OBS programak tekla laburdurak jartzeko aukera ematen du. Tekla laburdura hauek oso lagungarriak izaten dira gure zuzeneko aiten egean bitartian errealizazio lanak edo egiteko. Gelditu eta ikusko zute ze patxadakin nahituko zazten OBS-a erabiltzen. Tekla laburdurak konfiguratzeko, eskubian behian, kontroles laukiaren barruan, ajustes sakatu eta bertan atajos etiketari sakatuz tekla laburdurak konfiguratzeko leihoa zabalduko zaigu. Oso garrantzitsua da, erabiltzen dituzuen teklak ez izatea gero zuzenekoan erabiliak izango direnak. Adibidez, jokatzeko edo idazteko V-bikoitza letra erabiliko badegu, ezin diogu laburdura bati V-bikoitza letra esleitu. Gure teklatuan zenbakien lerrotxoan ditugun muturretako teklatxo horiek erabili ditzazkegu. Leiho honetan ikusi dezakezutenez, aukera pila bat ditugu. Tekla laburdura garrantzitsuenak direnen azalpen txikitxo bat ingo dizuet zuek nola jarri jakiteko. Adibidez, gure mikrofonoa aktibatu eta desaktibatu dezakegu. Tekla laburdura jartzeko, laukiaren barruan klik egin eta jarri nahi den teklari sakatuko diogu. Aldaketa gordetzeko, azpian dagoen aplikar laukiari sakatuz gordetzen. Jarri dugun tekla ezabatzeko, zakarrontzia sakatu dezakegu. Zuzenekoa hasteko tekla laburdura bat jarri dezakegu. Edota zuzenekoa bukatzeko ere. Eszena zaldatzeko ere erabili ditzazkegu tekla laburdurak. Edota eszena baten barruan dugun iturrietako bat kendu eta jartzeko. Gogoratu beti aplikar eta aceptar ematea egin ditugun aldaketa horiek gordeak gelditzeko. Naiz eta beharrezkoa ez iruditu, benetan gomendatzen dizugu pixkat kuskusiatu eta zuen tekla laburdura gogokoenak jartzea. Eman like eta arpidetu kontura gure eduki eta tutorialen berri izateko. Aio!